Kaixo, Sara de Salterain Gutierrez naiz. Montevideo jaio nintzen, kasualitatez, Euskararen eguna, abenduaren 3an jaio nintzen, oso harro nago horregatik, eta iaz erretiratu nintzen, ekonominaria naiz, hango unibertsitatea Zientzias Ekonomikaz ikasi nuen, eta nire lana ogasunean egin nuen. Euskaraldia guztietan parte hartzen dut, eta nire aurten rola da hau bizi. Euskara niretzat oso garrantzitsua da, nire erbazoak euskalduna ziren. Patrizio Salteraimengoa joan zen Rio de la Platara, Buenos Airesera eta gero Montevideora. Eta, bueno, nire familia beti Euskal Herriari buruz hitz egiten dute, eta, bueno, daukagu maitasuna handia, mucho amor por Euskal Herria, bai. Aurten eta iaz, hau bizi nire rola, hau bizi izango da. Nire laugarren aldia da Euskaralia. Garrantzitsua da lehen hitza euskaraz hitz egitea. Hori da nire ustez la clave, bai? Baina bestela, lehen hitza da erderaz da, gero jarraitzen dugu erderaz. Etorri nintzen duela 8 urte, eta erabaki nuen euskara ikastea, nire aletxoa, nire aporte txikia ipintzea, eta hasi nintzen Montevideon eskoletxean, gero plataforma bogan, gero nire oporrak udan, etorri nintzen Maizpidera, euskaltegira, Maizpiden, Lazkaon, eta Zornotzan ere bai, eta oso zaila da Uruguain euskera ikastea. Normala da, bai. Orduan, ikasi nuen Euskara Munduan programa, la formación de profesores de euskera para Latinoamérica, Argentina, Chile, Uruguay, Brasil. Orain bukatzen ari naiz B2 maila, eta baina ez da nire helburua titulua edukitzea, nire helburua da jarioa edukitzea. Irratian eta euskera entzuten dut, baina ulertzen dut, eta euskalki ere bai, asko gustatzen zaizkit, baina jarioa lortzea hori da nire oztopo handiena. Hizkuntza oso ezberdina da, adibidez, ni ikasi nuen frantsesa, portugesa, ingelesa gutxiago, baina euskara oso ezberdina da. Tabula rasa egin nuen, eta horrela da. Para todas las culturas, la columna vertebral da hizkuntza, bai. Horregatik garrantzitsuena da euskara hitz egitea Euskal Herrian, ezta? Nire bideoa duela 7 urte etorri zen nirekin korrikara,
eta lekuko nirekin eta nire hemengo familia Salterain parte hartu genuen korrikan, eta oso hunkigarri izan zen. Egun zoragarri izan zen itzela. Euskaraz hitz egiten dugu desente bai. Herri txiki bada eta euskalduna da. Bai.